Kaixo, kepa. Kaixo, badago berririk. Ez dago konponbiderik. Azkenetan dago. Eta bai, Hori pentsatzen ari naiz nola esan. bera ez duten ari da, ulertuko du. Hori espero dut. Bueno, edozein behar dut balego, badakizu. Bale, eskerrik asko, pero kepa. Bale, agur. Ez, barkatu. Bale, lasai. Bale, agur. Zoren bilera zatoz? Nire aitari sendagairik gabeko gaixotasun bat diagnostikatu diote eta ez dakit zer egin. Zuregana etorri naiz azkenengo aukera bezala. Zerbait dakizu lupusari buruz? Itzarren momentu bat? Vale. Begira zer dugu hemen. Dokumentuek dioenez, lupusaren aurkako sendagaia aurkitu zuten ondoainean, 1817an. Hemen jartzen duen arabera, zorginaren zubiaren ingurunean egoten da. Eta bereziki zer bilatu behar dut. Lohe bitxi bat da, baina kontuz ibili. Gutxienez bere duzun momentuan agertzen da.